Pues gela txikia, lurrean, hemen ikusi dian odeia aurrera maiakin da. Nik ez dut eukin maiik, ni bakarrik arbela, olbeltza, eta mai bat, ijotze zana, ormara, eta uak kendu eta besteana lurrian. Lurrian egoten zean, eserita, gai guztiak, hor entzun dezu, matematikatik hasi eta dana, erlijioa eta jaunartzeko ere gu preparatzen genitun. Orduan ez bai segon Donostian katekesiz euskeraz da, dana, jaunartzea ere jonek preparatzen genuen. Begiak iriki eta ohetik altxatu naiz. Gozaltzen ari naiz eta laizter aurpegia eta hortzak garbitu eta eskolarako bidea hartuko dut. Bidean lagunekin elkartuko naiz, goizero izaten da horrela, eta euskaraz mintzatuko gara, ez oso ozen. Kalean euskaraz egitea debekatuta dago. Ogi saltzailearekin ere elkartuko gara, goizero elkartzen gara eta arekin. Gazteleraz mintzatuko da, baina nik badakit euskaraz badakiela. Gizon ona da, egunero ematen digu ogi pusketa bana. Goiza pozik hasten duguari esker, baina ozta iristen gara eskolara. Bebarruan sartu eta eskilerak igoko ditugu lehen solairuraino. Andereño atean egongo da iristen garenean goizero moduan. Egun onak emango dizkigu euskaraz. Eta gero abestu, jolastu, eragiketak egin, kalera ere irtengo gara ostoak batzera. Andereñoak gauza asko irakasten dizkigu eta euskaraz gainera. Etxean ere horrela egiten dugu, baina kalean, zigortu egiten dute kalean euskaraz mintzo dena. Nor, nori, nork. Nor edo zer, urrezko domina. Nori, 60. hamarkadako andereñoei. Eta nork, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Gipuzkoako gizarte osoak. Kolektibo bat izatea. Euskal Hezkuntza sisteman txertatuta dagoen ikastolen mugimendua martxan jartzea ahalbidetu duten andereñoen lana, konpromisoa eta borroka errekonozitu ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak urrezko domina ematearekin. Hala euskaraz zen oro zigortzen eta debekatzen zen 60ko hamarkada hartan andereñoek izan zuten adorea eta hezkuntza sistema euskaldun baten oinarriak finkatu eta garatu izana balioan ipiniz. Garai hartan andereño izan ziren guztiek diputazioak egindako omenaldian egoterik ez eta 113 izan ziren bertan bildutakoak. Andereñoak guztiak, emakumezkoak guztiak. Gure aurrei euskarazko irakaskuntza ziurtatzeko ahaleginetan emakumeek izan zuten ausardia eta aitzindaritza ere aitortu nahi dugu gaurko ekitaldi honen bitartez. Bizitzak estu hartzen ditu emakumeak alderdi askotan. Isildu egiten ditu, ezkutatu. Oraindik ere bai. Uste dut, euskarazko irakaskuntzaren eta lehen ikastolen buru izan zineten emakume irakasleaiek, gure andereño maiteok, ezkutatu egin zaituztegula urte luze egiz. Eta badela garaia, ozen eta sendo esan dezagun, gaur egun ezagutzen dugun hezkuntza sistema ez daitekeela ulertu, urte gaitzaietan, zailtasun eta arrisku handiak gaindituta zuek egin zenuten lanik gabe. Han zeudenak eta egoterik izan ez zutenak ordezkatuz, Mari Carmen Michelenak hartu zuen aldun nagusi Markel Olanoren eskutik urrezko domina. Sari hau guztiona da. Askok egin genituen merituak urte ilun eta beldurgarriaietan gure ikastola txikietan aurrena. Eta gerosiago, haundiagoetan euskeraz irakasten eta euskal kultura zabaltzen. Lan bikain honen eragile,
Elbira Zipitria Irastortza andereñoa, emakume argia, ausarta eta langile purrukatua izan zen. Izan ere andereño izan zen Elbira Zipitria oso gogoan izan zuten ekitaldi guztian zehar. Hark egindako lanik ezean ezin euskal hezkuntza gaur egun ulertzen dugun moduan ulertu. Gerra aurretik Donostiako Alde Zaharreko Miguel Muñoa ikastolan andereño izan zen. Espainiako gerra iritsi zenean baina ihes egin zuen, Sarara lehenengo eta Donibane Loitzunera gero. Gerra amaituta 1942an bueltatu zen Donostiara eta handik urte batzuetara, ikasle talde bati eskolak ematen hasi zen, klandestinitatean Fermin Kalbetongo 26. zenbakian. Bizi guztia eman zuen Euskal Herriko belaunaldi berriak euskaraz ezten, metodologia berritzaileak erabiliz beti. Jasarpena jasanez, askotan beldurrez, baina beti gogorreta tinko Foru Aldundiak omendutako 60ko hamarkadako andereño guztiak bezala. Eta testu inguru horretan ezin ahaztu, umeak euskarazko eskola klandestinoetara bidaltzeko erabakia hartu zuten gurasoen ausardia. Aipamen berezia egin nahi diet garai zail haietako gurasoei. Hemen aurrean zaudete bakar batzuk guztien ordezkari gizan. Benetan andereñoak lan handia egin bagenuen, zuei esker izan zen. Zuek izan zinaten, seme-alabak gure eskuetan jarri zenituztenak. Eta euskara, euskal kultura, aintzakotzat hartzen ez zituzten garaietan. Eta debekua eta zigorra besterik espero ez zenean. Urrezko domina hau ez dago atzera begira eskainia, aurrera begira baizik. Gure nortasunak frankismo garaian bizi izan zuen kinka larrian arazoak identifikatzen eta ederki enfokatzen jakin zenuten. Gaur egun ere, gure nortasuna kinka larrian dagoela esango nukenik. Hori bai, era ezberdinean. Euskal Herriaren etorkizuna bermatzeko, besteak beste, 3 erronkan nagusi ditugulakoan nago ni. Euskararen erabilera. Euskarazko kultur edukien gizarte eragina. Eta gure nortasun, herri bezala gure nortasuna babestuko duen egituratze politiko berri bat. Oso politak. Ni irakastera etorri nintzen, nik umean gandik ikasi egin nuen, asko ikasi nuen. Gero nire umeak izan ditudanean, arrek asko balia izan dit. Zailak ziren, beti gordekan ibili behar ginen, isilpean ibili behar ginen, gure autobusak ez zuen izenik ere. Beraz, jaizen egunean, gu isilkan pasatzen ginen, eta norbait hola galderak egitera zetorrenean, askotan gazurra esan behar izaten genuen, disimulatzeko, non ginabiltzen.
Eta hola, alden gehien igesi egiten ginen galderatatik. Bildurra ez, poliziara etorri zitzaidan behin, zani joan, lagunen seme alabak ateratzen ditula, pasiatzea, eta egun hartan nola oso giro txarra itezun, barrenen eskala etxian, eta esan zian gero jutakon, ikusi nahi ditut, eta ati irikizun da ezerrez, lurrian zebiltzan, txotxakin, jostatzen oso ondo. Eta sinistu da guatzak? Filtz hartu zian, eta zange jotorri, baina bazikin arrekua zertzen. Momentu hartan garrantzitsua zen eta egia esan prestatura egiten ginen. Alginen hobekina prestatzen ginen gauzek erakusteko eta metodologi berriak asmatzeko eta materialik ez ginen, asmatu egiten ginen zen gehienetan, baina gauzeriak erabiltzen ziren. Baina ez ginen, baina ere konturatuko orduan, noraino irisi ziteken haiek hasiera bat zirela, ez, beti beldurra zen, egunen batean moztuko digute hau zainetik eta hor geldituko dira. Ni ez tala izan, zorionez ez tala izan.